Arratsalde on dizuela eta ongi etorri hemen Zuekasuntzaren tarte honetara, noski Onda Oskaren sintonian. Ekainaren 19 da, igandea, eta ohitura dugun moduan, igandero bezalaxe, hementxe gaude, solasaldi interesgarri bat egiteko prest. Jakin Euskoikasuntzak eta Etxepare Euskal Institutuak nazioarteko mintegi bat antolatu dutela, Gerra Zibila eta Memoria Historikoa Iberiar Penintsulako Literaturan, gaiaren inguruan, izen horrekin, eta mintegi hori aitzakatzat hartuta, guk gai horretaz, itzengo dugula gaurko tertuliaretan, gai horretaz arituko garela Gerra Zibila eta Memoria Historikoa Iberiar Penintsulako Literaturan. Dudarik gabe, gai interesgarria gaurkoa ere. Besterik gabe, gure gaurko solaskidea, gure gaurko gonbidatuak aurkezteko garaia iritsi zaigu. Alde batetik, hementsa gurekin, Mari Jose Olaziregi, Euskal Literatura irakasle titularra da Gasteizko Letren Fakultatean, eta Euskara sustatzeko eta hedatzeko zuzendaria Etxepare Euskal Institutuan. Arratsaldeon, Mari Jose. Arratsaldeon, Mari Jose, bai. Arratsaldeon. Eta beste alde batetik, baita ere gurekin damen Onda Oskako estudiotan, Lourdes Otaegi, literaturako irakaslea, Euskal Herriko Unibertsitatean. Arratsaldeon, Lourdes. Arratsaldeon. Tira, alenik eta bain gogorarazi gure entzulei, lehen aipatu deguna, hasieran aipatu deguna, datorren uztailaren 13an izango dela, Donostiako Aiete Jauregian, mintegi bat, Zuekasuntzak eta Etxepare Euskal Institutuak nazioarteko mintegi bat antolatu dute, lehen esan bezala, eta gaia Gerra Zibila eta Memoria Historikoa, Iberiar Penintsulako Literaturan izango da. Asko hitz egiten da memoria historikoaz, Mari Jose eta Lourdes, baina zer garrantzi du gaurrengo literaturan? Hasteko galdera hori batako dizuet. Bueno, nik uste gaia bistakoa da puri-purian dagola, ez bakarrik literaturak bere egin duelako, nik uste literatura oro memorian oinarritua dela, oroitzen dugun neurrian gara, baina batez ere memoria historikoaren gaia eta Gerra Zibila zare galerarik bistakoa da, ez bakarrik euskal literaturan, inguruko literaturetan ere gaztelaniaz idatzitakoan edo katalanez idatzitakoan, da galizieraz idatzitakoan, galegoz idatzitakoan alegia, gai zentrala edo ardatza bihurtu da 80ko hamarkadatik edo transiziotik ona. Zergatik hitz egiten da asko edo zergatik oroitu behar hori, segurazki literaturak aspalditik asumitu edo onartu duelako, baduela maiuskulaz idazten den historia horren aurrean zer esanik, ez? Badagoela beste historia bat idatzi beharrekoa, minuskulaz idazten den historia hori, egunerokotasunarekin lotua, galtzaileen epika duinarekin segurazki lotua, kontatu ez diren gertakizunekin lotua, eta hor badago oroitu behar bat, eta baita ere behar horren oinarrian dagoen gabezia bat. Hori salatu baizaio hain zuzen, askotan esan izan da, eta adituek hala diote, Estatu Espainiarrean transiziorako bidea hanztura batean, adostutako hanzturan oinarritu zela. Eta ahazten duzu, ahaztura horrek nolabait eragotzi duela benetako dolua egon dadin, dolua. Hau da, ze gertatu zen, jakin, sarraskiaren alde guztiak ezagutu, eta ezagutzaren ondoan onartu egiten duzu, jabetu egiten zara, eta aurrera egiten duzu, ez, bizitzan. Askotan zaten da, ez, historia garaiek idazten dutela, horti bat horrez, pixa bat. Bai, alde horretatik dudarik ez dago kasu honetan isiltasun behartu baten kasua zari garela. Ezta? Gerra irabazi zutenek beren bersioa idatzi eta irakatsi eta bestei onartu arazi, ahoz behintzat egin arazi zietela. Ezta? Orduan, alde horretatik badaukagu batetik gertakari belikua, bera, Gerra Zibila dena, eta bestetik daukagu gerra oste luze hori. Transiziora arte luzatzen den, 30 piko urteko transizio luze hori, non isiltasun behartuan entzuten den bersio bakarrak
gezurra dioen galtzaileentzat. Bueno, gaur ikusiko dugu historiako gertakariak nola islatu diren, eta nola islatzen diren gaur egungo euskal literaturan. Baina lehenik eta behin, galetu nahi zuet, mintegi horien inguruan, zein helbururekin antolatu zuen kongresu hau, eta, bueno, zergatik gai hau? Bueno, Eusko Ikaskuntza eta Etxepare Euskal Institutu pixka bat buratu zitzaigunean kongresu honi edo aurre egitea edo antolatzea, helburua ustez nahiko sinplea izan zen. Hau da, asko hitz egiten da memoria historikoaz, baina zer dugu komunean? Iberiar penintsulako edo estatu espainoleko literatura desberdinen artean zer dugu komunean gerra zibilaz hitz egiten danean? Zer dugu desberdin, aldago oroimen bat partekatzen duguna, zertan gauzatzen da literatura horretan. Orduan, hausnarketa gaia hori izan. Eta horren aitzakian, buruatu zitzaigun, gaur egun erreferentzia edo oso, oso onartuak dauden aditu batzuen hitzak geurera ekartzea eta aditu horiek gonbidatzea. Pixka bat, begirada bat bota eta uztailaren 13an eukiko dugun programa horri eguna hasiko du Stanford Unibertsitateko Joan Ramon Resina jaunak, bera Iberiar programaren burua da Stanforden, eta hain zuzen Eusko Ikaskuntzak bertan du visiting professor edo irakasle gonbidatu bisitari nolabaiteko plaza, iaz Bernardo Atxaga egon zen bertan, eta guk Etxepare Euskal Institutuak bertan irakurle plaza bat irekiko du. Orduan, Resina hemen egotea pozgarria da, berak asko idatzi duelako, oroimen kolektiboaz, memoria historikoaz, literaturan. Berarekin batera Ulrich Winter, beste aditu importantea, Alemaniako Marburg Unibertsitatekoa, eta berak ere Resinarekin batera badituzte lankidetzan publikatutako lanak, Casa Encantada, adibidez, Lugares de la Memoria en la España Constitucional delako lana, eta hainbat ikerketa egin dituena. Kataluniatik, Gironako Unibertsitatetik Xavier Pla, etorriko zaigu, gaur egungo katalan literaturan aditua dena, Galiziatik Dolores Vilavedra, Santiagoko Unibertsitateko Filologia Galegoko irakaslea, gero Valentziako Unibertsitatetik Joan Oleza, jauna, exilioari buruz eta hainbat ikerlan egin dituena, eta Euskal Herriko Unibertsitatetik eta Eusko Ikaskuntzatik ere, Lourdes Otaegi eta ni neu arituko gara pixka bat gure literatura hitz egiten. Hori, Gerra Zibil literatura vasca izenekoa, bai, una memoria tardía. Pixkat horratu ezakezu, zeri buruz izango zuen? Bueno, memoria tardia behar bada, ni lehenago esan dudanaren aritik dator, alegia zuk 40 urteko isilaldi bat inposatzen badiozu gizarte bati, geroratua dator, atzeratua dator memoria historiko hori, eta dudarik gabe euskal literaturaren kasuan hori garbi nabari da, isiltasun behartu horrek noski bere salbuespenak izan zituen, hau da gerrak badu reflejoa gerra osteko euskal literaturan, baino bazterretik, isilpetik edo atzerritik egiten da agerpena da, bertakoak isilik egotera behartuak zeudelako. Horregatik, literatura memoria hori edo gerraren memoria hori geroratua da, atzeratua da euskal literaturan, eta agertzen danean dagoeneko behartua dago besteen, hau da aurreko belaunaldien memoria nola jaso duten, nola adierazten duten, horretara bideratua dago. Nola atzeratua den, zuk esaten bezala, zerbait galtzeko arriskua badago hor, memoria guztiz osorik ez mantentzea, alegia? Bueno, memoria osorik mantentzea ezin ezkoa da. Osorik ez, baina izan 40 urteko isiltasuna atzuk esan dezun bezala ez, batean hori, belaunaldi hori pasata gero, ateratzen dira memoria guzti horiek, baina atzuk esan bezala belaunaldi pasatakoak eta igual ez dira zuzenan pasatakoak. Dudarik gabe hori irabaztunaren estrategia da, hau da, distantzia jartzea tartian da gauzarik interesgarriena. Zuk nahi badezu zerbait isildu, zure bersia inposatu, inbehar dezu distantzia geografikoa edo distantzia temporala, edo bitartekoak ipini, tartean ideologia bat ipini, edo jarri behar dituzu tartean elementuak hori, transparentzia hori ekiditeko. Orduan, denbora tarte horrek, 40 urteko luzapen horrek, noski desitxuratu egiten du egia historikoa. Egia historikoa posible balitz. Igual hori matizatu beharko genuke, ez da. Memoria zari garenean beti oroitzen dugu orainaldi batetik.
eta memoria hori azken batean sorkuntza bada, asmakuntza bat, irakurtzen baduzu, bademagun Gudari Zagaren Gerra Galdua, Seizer Bitoriana, edo Asabazaren Baratza, oso bistakoa da, edo Soinu Jolearen Semea, novela bera, hau da, gaurtik oroitzen dugu, eta oroimen prozesu hori sorkuntza hutsa da, hizkuntzazko jardute bada, eta horregatik memoriak ez datoz bat, eta ez dago egia bat, egia asko daude, egia txiki asko daude. Eta hori da, segurazki, literaturak egiten duen ekarpen handiena, historia monumental horren aurrean. Ez dago egia bat, egia desberdina daude, bakoitzak bere egia du, badaude sarraski batzuk. Baina batzuenak bestenak, baina egia handiagoak izango dira, hori ere horrela izango. Ez da egia absolutorik ez egon, ez? Batzuk gertu egongo dira egia absoluto horretatik. Horre, adibidez, holokaustoa aztertu dutenak, eta hortan alemanak piztan da aurretik doazela egokit tokatu zaienagatikan, eta bar, eta euren metodetatik, eta hainbat kontzeptutatik edaten dugu, karo, ondo desberdindu behar da, biktima zein dan, eta zein dan eragilea, eta badaude gertakari historiko batzuk, hor daudenak, aldatu ez daitezkenak. Orain, nola kontatzen diran, eta nola kontatzen ditugun, nola bizi ditugun, hori ja beste esparrua da. Eta esparru horretan, segurazki, ohituago gaude komunikabide edo testu ofizialetan, jakintzat eta onartutzat ustez ematen diran egia alda ezin hoietara. Eta literaturak egiten duena da zalantza, eragin, pitzadurak sortu. Ez? Hori da kontua. Bueno, aipatzen genuen mintegi honen zuzendaria zuzera, ez, Mai Jose, okerrez banago, eta bueno, azkeneko datu bezala aipatzeko, mintegi honetara azaldu nahi duenarentzat edo, sarrera badago, zenbatekoa da, edo... Uste dut, egia esango izut oso merkea dela, 10 euro edo olako zerbait. Hau da, matrikula, Eusko Ikaskuntza arduratu da, historia honetaz, antolakuntzaz eta oso ondo gainera. Eta orduan, han egongo dira, bertara matrikulatzen dira dan jendeari emango zaio nolabaiteko ziurtagiri bat, mintegi, nazioarteko mintegi hau egin izanarena, prezioak, ustak eta 10 euro, 15 euro, ez da gizeren bueltan dabiltzan. 10 eurokoa jartzen du, eta ondoren Eusko Ikaskuntzaren bazkidentzako eta 5 eurokoa. 5 eurokoa, hau da, prezioa berez salneurria simbolikoa da, hemen eragin nahi dena da, solas bat, lehenengo aldia da mintegi hau antolatzen dela, era bat entzute handiko jendea dator, bertara hitz egitea, eta hurbildun nahi duen edonor gonbidatuta dago, entzungo duena da azken batean, hausnaketa katea bada, ez da. Hemen badago kontu bat igual gurean bereizi behar dana, memoria historikoaz ari gara asko hitz egiten da, hor Lurdesek kontatu izan dit, ez, berak oso ondo menderatzen dulako pizkunde garaiko belaunaldiaren lana eta ez. Zer desberdina izan zen, ez, gerra garaian gerraz idatzi zana, eta gure poeta ezagun, ez? Lauax eta ipatuko nizun. Bai, kontatu hori bizkaz, oso interesgarri iruditzen zait. Bai, dudarik gabe, gerra ondorenean Euskal Gerra, gure gerra, esaten dugun hortaz, ez da Euskal Gerra ez da, baizik eta gure gerra, Mitxelenak bere historia literatura baskan esan du, nuestra gerra, holaxe formulatzen duen, horren gertakariak eta euskal literatura nola islatzen dira gerra ondoren, esan dugun bezala bazterreko aipamenak eta bakarrik aurkitzen dira lehenengo obra literarioetan, gero sartzen da bere lastasun osoan, Severo Altube etortzen den arte 74ean, eta horregatik lehenako tardia, una memoria tardia, oso ondo aukeratua dagoela iruditzen zait, horretxegatik, 74 arte ez talako topatzen aipamen lazgarri hori, ez da, Severo Altubek lastantxu eta betargi deitzen novela horretan egiten duen zera azalpen, fikziozko azalpen hori etortzen den arte. Naizta lehenagotik bazituen beste lan batzuk publikatuak Altubek. Hala ere, ikuspuntu ezberdintasun handia dago gerra garaia bera, zegoen gertatzen ari zenean egiten zen euskal literatura. Euskal literatura esan dezakegu dela modu literarioan, hau da, bersotan, narrazioetan, eta garatzen den testu gintza momentu horretan, tankera, nola esango nuke,
berezia daukana da. Besteak beste propagandarako balio duen literatura egiten da momentu horretan, kasu ejemplarrak edo benetan doilorrak agertu, hau da ona eta gaiztuaren arteko banaketa ez da bat ere zalantzazkoa. Lehenago Mari Josek aipatzen zuen literaturak pitzadurak sortzea baldin badu helburu, esango nuke gerra garaian egiten da literaturak gauzak argi erakustea eta jendeari bideak erakustea, autuak zein dian dida batean erakustea izaten duela helburu. Kontekstu horretan hala ere sortzen da literatura bikaina. Kasu hontan nik dudari gabe Lauaxetaren literatura aipatuko nuke. Lauaxeta ezaguna dan moduan, gerra sortu zanean eduki zuen funtzioetako bat izan zen, bere hizkuntzaren ezagutzagatik, funtzioetako bat izan zen atzerriko kazetariei gidari lana egitea, eta Gernikako bombardaketa gertatu zenean, bera joan zen laguntzera kazetari atzerritarrei, eta bereziki kazetari frantses bat izan zen, beraekin batera joan zena, eta han auzoko batek ezagutu egin zuen mitinetan oso arpegi ezaguna baitzen Lauaxetarena, ezagutu, salatu eta detenitu egin zuten. Eta kazetari frantsesa libratu zen bezala Lauaxeta dakigunez, handik hilabete batzuetara afusilatu egin zuten. Eta kartzelan epaiketa eta egiten ari ziren bitartean, eta ja berak bere heriotze sententzia zekielarik idatzitako tekstuak nire ustez gogoangarriak dira. Eta duintasun handi bat erakusten dute. Batetik bere baloreak, hau da, bere kristautasun guztiz sendo hori, fede hautsiezin bat, abertzaletasun eredugarri bat, eta bestetik bere bizitzari buruzko hausnarketa benetan unkigarria. Hilak lasteko moduko refleksioa egiten du. Nola nahiko zuen beak hiltzia. Ez lukela paretari atzea eman da hil nahi. Nahi duela benetako eriotza bat, nahi duela mendilan hil, eta bar oso unkigarriak dira berso ikusiak. Esan nahi nuke literatura loratu egiten dela, kontekstu beltzenetan ere. Kurioso egiten zait, sufrimenduaz eta galtzaileen duintasunaz eta ari garelarik, gaur bertan egon naiz adiskide batekin, antropologo batekin, Pio Perez, hemen filosofia fakultatekoa, berak eta Aiestaranek egin dute, aztertu dituzte autobiografiak, gerra ostean idatzitako 5 autobiografia uspoan zeudenak, eta atentzioa ditu Zapirainenak, eta Sebastian Salaberriren Neronek tirako nizkin daudenak, ez? Eta aipatzen zidan adibidez, bazeudela gauza batzuk, erabat erdiragarriak, oso goiz jakin omen zuten, gudariek galduko zutela, eta galtzaile galera horren nolabaiteko barneratzea, nola ikusten den testu hauetan, ez? Eta nola zen hain modu lazgarrian emozio hori, ez, adierazten dan, ez? Neri sentipen bera eragin zidan Zaizar Bitoriaren gudari zaharraren gerra galdua testuak, ez? Horre, bera galdu zuena gerran, oinaz gain, bera modioa galdu zuen gudariak, eta esaten du apaltasunera batekoz, eta zauritu zutenean etzan ekintza heroiko bat egiten ari, ez, intxortan zegoen, eta zaurituta, ez, erori zan. Orduan, galtzailearen duintasun hori, ez, gerrak dakaten sufrimendua, dana galtzaile ateratzen direlako garelako sentimentua, ez, igual egia horiek dira behin eta berriro azaleratzen diranak testuetan, ez, eta alde hortatik nik uste irakaspen badirala, eta badagoela hor dudari gabe helburu etiko bat. Beraz, hartako literaturan garbi ikusten da jende harren sufrimendua, ez? Ondo ikusten da, eta gane uzet hori aberatsa bela gaur hongo izaten zait, naiz eta ez dakidan zenbateraino jendeak baduen horrekiko, ez dakit, jakituria, ez dakit.
Ez dakit, pistan da denboran beste garai bateko gertakizunez ari dela, baina literatura benetakoa danean, eta gauzak honestidadez kontatzen diranean, danontzat baliagarri den egia badago hor, beti. Hau da, irakurlea identifikatu egiten da, badaki narratzailea edo poetan noiz ari zaion gezurretan, noiz ari zaion mitina sartzen, edo noiz ari zaion benetako kontu bat kontatzen. Lurdesek aipatzen zuna Lauaxetaren bizikizun hoietaz, hiltzeko moduaz, da hor badago irakaspen bat, berdin dio ze garaitakoa zaren, zeure egin dezakezuna. Alde hortatikan badu literaturak, memoria historikoa zare galerarik, beste arloek ez duten nolabaiteko esparru bat askotzaz ere unkigarriagoa, egiatiagoa, ez? Hango sentimendoioko beto helarazten dituena, ez? Bai. Elokuentzia bat dauka horrek, ukaezina dena, zuk antzematen dezu, artifiziala den, erretorika den, ala barnetik mintzatzen den zera hori, eta nik uste tekstu eitako batzutan nabarmentzen dela, egilazko zea bat, komunikazio... Ez danean, imposatua ez da kontu bat, forzatu ez da kontu bat, ez danean planteamentu era bat manikeoa onak, txarrak, ez? Bai, esate bateako, zeak esaten duenean, Lauaxetan bersua bentxe aurrean daukat azken oiua. Oso ez dauna da, Antxon Balberde egin zuelako bersio bat, eta nik uste horreko jartzun sakonagoa eragin duela, disko benetan gogoangarri bat egin zuen. Esaten duenean, askatasun deuna bialegistazu, jainkoari egiten ari zaio, orazioak dira, errezuak dira, behin baino gehiagotan Lauaxetak egiten dituenak. Fededun bete-betekoa zen. Eta egiten duenean askatasun deuna bialegistazu atzindun nahi dot arrotzen iraina. Hemen arrotzen iraina, hau da, etxaiek egin diate iraina duintasunaz. Lehen aipatzen genuen duintasunaz hortaz ari da. Alegia, ez du onartzen paretaten kontra afusila dezaten. Ez du nahi, ze badauka oraindik gauza bat erakusteko. Alegia, baola bere barnean badagola duintasun bat defenditzeko prest dagoena. Eta hori dela justiziaren izenean ari dela. Orduan bere berso hauek erabiltzen dituzten konzeptuak niretzako oso esanguratsuak dira, zuzentzaren alde, da justiziaren alde eman nahi du bizitza. Etxaiak egin dion iraina, dudarik gabe nire ustez, Gernika gorriak errezutelako gezur hortaz da. Eta gezur hori nola beha testigu den, nola bertan egona den, eta ezin du jasan. Gezur horrek irautia, irain bat da, ofentsa bat da. Hori esaten ibiltzea, eta gezur hori salatzeko egiten du bere azken ahalegin hori. Horiek gerra garaiko testuak dira, hortaz ari gera. Gerra ostekoen artean, gerra ostekoen eta gerra garaikoen artean zi diferentzia nabarmentzen da. Nik uste helburuak izan daitezkela oso desberdin, Lurdesak azpimarratu ditu, gezur bat nolabait salatzea eta azaleratzea izan zitekeen garai batean, Lauaxeta eta garaikoen helburua. Gaur egunean hainbat leku, oroimen leku errepikatzen direnean edo inbokatzen direnean dela Intxorta mendiak, dela Gernikako bombardaketa, edo dela Herribera, Joxan Muñozen antzararen bidean. Bistan da, oroimen kolektiboan dauden gune batzu ez ari gara, hainbat oihartzun ekartzen dutenak, eta ze helburu dauka leku horietara beti etengabe joatea, eta etengabe nolabaiteko oroimenaren sare horretan aritzea, pixka bat da irakaspen edo kolektibo bat ateratzea, helburu badu honedenak, helburu etikoa da, ez dadila gertatu, ez dadila errepikatu, han gertatu zena. Jakin dezagun, nola izan zen, sufri dezagun gertatutakoarekin, ez dadila berriro gertatu. Orduan, hau Aschmann izeneko aditu aleman batek asko esaten du, eta holokaustoaren literaturari buruz. Ze helburu duen, saiestea badago helburu, irakaspen helburu bat. Eta nik uste gaurko literaturak, batez ere, memori boom ematen dane, memoriaren booma ematen danean, 80ko hamarkadatiko
onantzko horretan, hor badago etengabe oroimen gune hauetara joateko behar bat, ez? Bai, dudarik gabe. Hoietako bat Gernika, neuka aipatu dut, Labasetan arira, baina hori etengabe konstante bat da referentzia horietan. Bestea, Intxortakoa eta Herriberakoa. Nik uste hiru gune horiek gune geografiko adierazgarriak gure gerrari buruz, baina esango nuke baita ere hoiek tratatzen dituzten liburuak berak ere bilakatu nahi dutela memoriaren leku. Hau da, beraiek gai horri ematen dioten tratamentuak ere sortu nahi duela referentzia leku bat, sortu nahi duela hausnarketa leku bat zeinen gana jun liteken. Eta horietako batzuk historia edo legegintza edo arlo horiek garatu nahi dituzte. Oain dela gutxi esate baterako publikatu da 1936ko Gerra Euskal Herrian deitzen da liburuan, nun historiagileek eta lege gizon eta emakumeek eta arkeologiako taldeek alanola arantzadik eta indusketatan aurkitutako gorpuen ikerketan jardun dutenek. Nik uste horrelako liburuek egin nahi dutela lehenengo gauza egia bat, egia historiko bat aldan neurrian, modu objektiboan rekuperatu. Hortik gero, lege arloetan adituak direneak, hortik gero dator, lehenengo egia bat aitortu, bigarrena justizia egin, eta gero dator sendatzea, edo horri dagokion ematea, ordaina edo ematea. Sendatzea da posible izango litzateken, bai, behar esan dolua, hori Freudek ongi deskribatu zuen, galera baten osteko dolua basatzeko konstiente izan behar duzu galera horretaz, eta galera doluak horri izan nahi badu ez. Eta gero badago kontu honekin gauza oso importante bat. Ekarpen guzti hauek guztiak, ikerketak, sorkuntza mailan literaturak egiten duena, oroimen kolektiboan, oroimen kulturalean gelditzen da. Oroimen kultural honek azken batean gizarte baten identidadea, kolektibitateen baten izateko moduan, badu bere ekarpena egiten du. Esaten digu nolabait, nola izan edo nola izan nahiko genuken ekarpen bat egiten du. Orduan, errekonozimentua bere egiten duen gizarte bat, akatsak onartzen dituena, aurrera begira jartzen dena, jakinda atzean ze gertatu dan, baina desira duena hori gainditzeko, bistan da hor badagoela izugarrizko balio bat, balio ukaezin bat, bibliografia hone guztiak duena. Helburu zehatza eta pixka bat ikus daitekena, uki daitekena duelako. Ez dira irean geratzen. Gure nortasun kolektibo horren parte dira. Eta laguntzen diguten nolabait hausnartzen. Aipatzen genuen, gerra osteko literatura zaitzetzen dugunean, ari gara, noski, trantsizio galetik onuntzako literaturarekin. Ze frankismoaren garaian, ez dago testurik, edo baldago testuriko, bintzatola pribaturen bat, edo balda zerbait. Badira tekstuak, aipatu du lehenago Severo Altuberen Lastantxu eta Betargi, baino hori baino lehenagoak badira zenbait referentzia narrazioetan da poemetan, baino atzerrian argitaratuak. Argentinan edo Guatemalan edo atzerrian argitaratu ziren honi buruzko tekstuak, hoien artean Izagirrerena, Ekaitzpean izenekoa, edo besteak beste, bat aipatzeagatik Martin Ugaldek hiltzaileak 1934ean. Beraz, egon badaude gai honi buruzko tratamentu literarioak, eta bersotan zer esanik ez. Bersoak badute gainera ibilbide bat atzerrikoa ez dena, hemen barruan publikatzen ziren bersoak, baina beti era anonimoan, berso paperen moduan, edo jendeak buruz ikasi eta alkar transmititzen zioten bersoak. Hoitako batzuk esate baterako Bernardo Atxagak Markak izeneko liburuan, 2007an argitaratu zuen
Gernika 1957an gertatu zela komemoratzeko publikatu zen liburuan, hor bere herrian bertan berak ahoz aho kantatzen zian berso bat zuen aipamena egiten du, non nork zer egin zuen kontatzen zen. Beraz, ahozko literaturak horretan bere partea izan du. Isiltasun ofiziala, bai, baina horrek esan ez du esan nahi, atzerrian, hemen isilian, hemen legezkanpo, gauzen berri esaten etzenik. Baina horiek, eraisagoa horiek galtzea, ez? Bai. Bestea baina. Bai, dana dela badaude grabazioak ere. Bai, bueno, eta jaso, eta hor badago webgunea udal patronatuarena, badaude bertso izugarria, andana izugarria online, eta bueno, Xenpelar dokumentazio zentroan, eta gaur egunean eskura dagoen ondare bada, zorionez, da seguraski, gai hauek aztertzen ari garelarik berreskuratu beharko duguna eta irakurri edo beharko duguna igual agian dudarik gabe merezi dolako marka gaipatu dezuta, claro, markak usten baitituzte, ez da, gertakari hauek hainbat modu, argazkitan, literaturan, kantetan, da marka arrasto horiek pixka bat aztertzea da, guri dagokiguna, ez? Dana dela, gerra hausteko, aipatzen desunez gero eta izpidea etorri zait, gerra hausteko euskal literaturak gerraren gaia nola tratatu zuen, orain dela 2 urte Euskaltzaindiaren literatura ikerketa batzordeak egin zuen udako ikastaroan, UPV-ren edo Euskal Herriko Unibertsitatearen udako ikastaroetan Miramar Jauregian, ospatu genuen 3 eguneko jardunaldi bat hain justure Gerra Zibila Euskal Literaturan izena duena. Publikatuta dago hori euskara aldizkarian, eta hor euskal literaturan adituak direnak, tartean dudarik gabe Jon Kortazar, Ana Toledo, Eurapalategi, aipatuko nituzke Iñaki Aldekoa, beraiek idatzitako azterketak, gerra hausteko euskal literatura horri buruz, nik uste aipagarriak direla, gaia sarean daudelako PDF-etan jetxi daiteke ale monografiko bat eskaini ziolako Euskaltzaindiak euskara aldizkarian. Orduan, ekarpenak egin dira, gaia biztan da, puri-purian dagola, Gorka Olestiak ere bere Los Estigmatizados, liburua atera zuen oso okerrez banago duela 2 urte, gaia badago, baina nik usteet oraindik ere falta dena da, eta horregatik antolatu dugu nazioarteko mintegi hau, nolabait, ardatz metodologiko edo beste zutabe batzuen arabera antolatutako irakurketak, ez? Oroimen lekuen azterketak, ondare kultural horren irakurketa bat, zergatik beti leku batzuk errepikatzen diren, zergatik loturak egiten diren gerra garaiko gudari eta gaurko beste gudari batzuen artean, nahi desan hor badaude lotura batzuk, egiten diranak, poesian azaltzen diranak, narratiban azaltzen diranak, eta badago desira bat, gerra osteko, nolabaiteko errepresio horren ondoren sortzen den gatazka politiko eta violentzia politikoaren interpretazioaren azterketarako giltza batzuk eskaintzen ditu hor literaturak. Orduan, aldortatik nik uste gure kasuan baduela plus bat gerra zibilaren edo oroimen historikoaren azterketak, gaur arterainoko gizartera ekartzen gaitulako, eta gaur oraintsu arte, ez dut esaten oraintsu arte, arazo nagusi izan dan, horri buruz ere hitz egiten duelako zuzenean, modu zuzenean. Gaur lehen aipatu duzu ez, gai hau gaur egungo literaturan puri-purian dagoela, ez? Dudarik gabe, bai. Zaila dela gaur egungo literaturan parte hartzen duen pertsona batek horrako dagoezik buruz ez idaztea, ez lan egitea, ez? Baina dudarik gabe gaur egungo literaturan egiten den memoriaren ekarpen hori gaur egungo prismaduratik egina da. Claro. Gauza mintzatzen ari ginela gogora etorri zait esate baterako, gerra garaian, eta batez ere gerra ondorenean oso
ez dakit minbera zen gai bat bada, gaur egungo literaturan oso gutxi representatzen dena memoria historikoaren arloan ari gerarik dudarik gabe. Eta da Elizaren jarrera gerraren auzian. Hau da, gerra osteko euskaldunentzat guztiz minbera zen Elizaren instituzio ofizialak onartutako egiaren iraina euskaldunekiko. Alegia, esate baterako, Pio Amabigarrenak onartu izana gerra garaian Gernika gorriek errezutela, irain onartezina zen garaiko euskaldun fededun, guztiz fededun haientzat. Eta esango nuke gerra ostean sentiberatasun ezberdina izan zela zerarikiko. Hau da, fededun iraun zuten askok, baino ez gehiago Eliza zale. Hain justure Eliza ofizialak onartu zuelako Espainiko fakzioetako baten egia historikoa. Berentzako gezur iraingarri guztiz mingarria zena. Orduan, hori esate baterako gaur egungo literaturan ez dezu representatu ikusiko apenas. Ez dezu ikusiko zeren bere indar eragilea oso ahula da gaur egun. Baina momentu hartan, orduko euskaldunentzat guztiz lehen mailako auzia zen. Dudarik gabe. Eta hori nabarmentzen da, zenbait egiletan, esate bateako Salvatore Michelena, Franciscotarra edo Nemesio Etxaniz, bilek bizi dute barne urradura senda ezin bat horretxegatik. Eliz gizonak direlako, baino badakitelako, Elizak onartzen duen jarrera badela Frankoren jarrera ofiziala. Nazional-katolizismo formulatu den hori. Orduan, hori esate baterako gaio horrekiko aipamena guztiz aldatua da. Gaurko, oroimen historikoa zari garela, gaurko idazleak, diralako, gerra bizi izan ez zuten, belaunaldi bate, belaunaldi horrek idatzitako testu ez ari gara. Orduan, biztan da, ez dira lehen mailako lekukotzak, edo batzutan entzundakoak dira, edo irakurritakoak, da beste oroitze mota bat, eta beste helburu batzuek dituena, agian begirada jartzen du ez, hainbeste lurrezek aipatu duen, iruzur batzuek, iruzur bezala sentitu zuten Elizaren jokabide horretan, baizik, beste esparru edo beste gune batzutan jartzen dute begirada. Igual gaur egungo egoera politikoa esplikatzen, alegintzen dira, atzera begiratu, eta esaten dute, baina gaur hau noiz sortu zen, nola sortu da, zergatik iritsi gara ona, agian, eta batzutan hori da nagusi biztan da novela askotan, ez da? Aipatzen genuen egia ofiziala, propaganda gerraren garrantzia ere hor dago, eta aipatzen genuen behintzat, Antzuaren aurkako borroka hori, ez? Lehen nahi esaten genuena, Antzuaren aurkako borroka, denboraren aurkako borroka, ez? Zer ezeko esateko horren inguruan? Nik labur esango dut, euskaraz esaera ere bada, ez? Gerra urte, gezur urte, hau da, gerra eta gezurra bada, irudi rima egin dutela betidanik. Horrek ez du esan nahi ezberdintasunik egonetzenik sasoi hontan. Alegia, mas medien edapena hain handia eta hain berria zen garai honetan, propaganda gerraren garrantzia beti azpimarratu izan da, esate baterako, Hitlerrek egin zuen propaganda inbertsio izugarriarekin, alegia munduari sinestarazeraino gauza hona egiten gerra makina garaitezina zuela. Hori izan zen lehenengoa. Eta ze goiz hasi zen propaganda egiten. Hori berezitasuna da zea hortan, sasoi horretan. Hau da, gezurrak esaten dira, baina gezurrak esaten dira medio ofizialetatik, komunikabide oso sinesgarrietatik, ala nola nodo formulan ezagutzen ditugunetatik. Hau da, gogora daitezke eta ikus daitezke. Zinematan, pelikulen aurretik ematen zuten nodo ospetsua egiten, Hitlerren tropen desfileak eta agertzen dira. Publizidade garbi-garbia. Baina hori, mekanismo hori oso ondo menderatzen eritsi ziren. Zensura eta kontrol politiko eta maila guztietako erabateko azan kontrola. Dela kontrolatzen. Claro, propaganda estatu
estatuaren boterea leku guztietara iristen zen. Naziez ari garelarik eta goatzen naiz duela urte pare bat egin gendun kongresua hain zuzen Berlinoko Euskal Ikasketen Zentruan, eta gaia zan gerra zibila eta okupazio arteko tarte hori. Eta adibidez, Santiago de Pablo irakasleak oso txosten ederra aurkeztu zuen, nazien pelikulak azaltzen ziren, pixka bat propaganda egiten Bigarren Mundu Gerra gertatu baino lehenagokoak, eta adibidez, Euskaldunengan nola jarri zituzten begiak, Europako nolabaiteko hiri, herri, zahar, ohitura zale, isolatu, garbi, euren obsesio arrazaskoak eta hainbat motatakoak nola erakusten zituzten, daudun asaltzen ziren Euskal... Goatzen ez ikusi genuen, ez goatzen izenburu orain, Euskal Herri batzuk, eta kuriosoa zen, Euskaldunak itxura sendo, bertako hiritarrak eta azaltzen zian, ezan elizarik azaltzen. Ezan inon gurutzerik, eta karo, manipulazioa, oso ondo azaltzen zuen Santi de Pablo irakasleak, propaganda hori noraino iristen zen. Baina, baltzegoen, kasu honetan, propaganda hori benetan iristen zuenik, benetan jendeak hori sinisten aldu, edo zenbateraino? Garai hortan, claro. Nik esango nuke mas medien eragina neurtzen ez da erreza, baina gaur egun eraginkorra da, eta orduan are gehiago esango nuke. Hau da, orduan ekspansio bete-betean ari zan prentsa, eta irratia, eta esango nuke, impacto handiko zerak direla, bitartekoak direla. Agintean dagonak behar du bere produkzio kulturala, behar ditu bere sareak, behar ditu bere instituzioak, sariak, behar du, ondare kultural bat, nolabait egiten duen hori legitimizatzeko. Hori dago, olako muturreko kasu batean hemen masmediak eta botere handia daukatela, eta manipulatzeko gaitasun handia daukatela baina horrako muturreko kasu batean, benetan gizartek sinisten aldu hori. Hori da... Bai. Badakizu, gezur bat mila bider esan ezkero azkenean egilearen antzeko zerbait bilakatzen da. Bere gaitasun erreproduktiboa handia da. Nik esango nuke horren aurrean guziz erne egon behar dugula, botere handia daukala. Edo komeni zaizu, ez dezu... ikusi ez duena, ikusi nahi ez duenak ez du ikusten, begiratu... mundu gerra bukatu zanean bigarrena, zer egin zuten okupazioko aliatuen tropek hiritar alemaniarrekin, nola behartu zituzten, ustez ezagutzen ez zituzten konzentrazio esparruak bisitatzera, eta hirietan bertan zeuskaten hilobiaiek ikustera, ustez ezagutzen ez zituztenak, eta pentsatzet biztan da zituztela ezagutuko danak, baina betiko galdera, baina nola gerta daiteke hau saltzekin munduak honen berri, nola betiko galdera, biztan da, erantzun borobilik ez dago horri, ez dago. Ez da datetik aipatzen genuen, ahanztura memoriaren asunto hori, ahanztura, atal horren inguruan zer nabaronduko genuke? Nik esango nuke, lehenago berak aipatu Shoa edo holokaustoaren gaia, eta nik esango nuke gai hori garrantzitsua dela memoria historikoaz da hitz egiten ari garenean, hau da, nor dago interesatua memoria historikoa mantentzen, hortik hilala biziko hauzia datorkionak, alegia memoria hori galdu ezkero bere aukerak, bere ahuldadeak berriro ere biktima izateko aukeran jartzen duenak. Horregatik izan dute juduek halako interes bizia horren memoria gal ez dadin. Izugarrikeria neurrigabeko bat izan zelako. Eriotze guztiz arrazional, guztiz bidegabe bat izan zelako, baina memoria horrek erne bizirik irauten duen artean
nolabaiteko indar bat ematen dielako, beren duintasunaren aitormen bat ematen dielako, hori berriro gerta ez dadin. Berriro posible izan ez dadin horrelakoak gertatzea. Bueno, Greziarrek esaten zuten, oroimenik ez daukan, memoriarik ez daukan izakia ja ez dela izaki. Galtzen duela, segurazki, ezaugarri funtsezkoenetako bat. Odun, ez helburu etiko horretaz gain, ez dadila berriro gertatu da, azken batean zure iragana berreskuratzea, egin direnean sarraski gerretan eta zergatik deusestatzen dira ondare kulturalak, zergatik rekisatzen dira adierazpen kultural importantenak, herri batenak, simbolo garrantzitsuenak, patrimonioari dagozkionak, eta izate bat, izaera kolektibo bat ukatu egiten dalako, egiten da zuntxitu, izenak aldatzen dira, hau da, ez da gauza bera, konstituzio plazara joan, edo joan a la plaza del 18 de alzamiento, de julio, 100 metro nobelan daukazuna bezalakoa, hau da, egiten dana da ukatu bertako identitate kolektibo bat, eta bertako realidade bat, ordun. Oroitzeak, azken batean, errebindikatu egiten du, aldarri bada, ezue hemen gaude, hauek gu, olakoa gara, hau da, gure gizartea, hau da, pixka bat, aldarrikatu egiten duzu, zarena... Autodefentsa modu bat, ez? Baita esan diteke. Nortasuna... Berrak esan duena, ez? Lurdesek esan duena, adi egoteko modu bat. Defentsan egoteko modu bat, ez? Bai, erne, hau da, gertakari hoien oroimenak, konsientzia bat erne, baina baita ere, norbere burua, beak esaten duen horri ere oso alderdi garrantzitsua ikusten diot, gu hemen gaude, hori esaten du, eta gu hemen gaude, eta oroimen hau daukagulako, bikatu baldin magera ere, izan bagara, eta badego nortasun kultural bat, hori dana barne duena. Memoria estanda ditzen zaio gaur egungo giza zientzietan, edo ikerketetan memory boom, ez? Miller eta beste batzuk deitu izan dioten mugimendu honi, eta maila guztitara edatu da, hau da, ez gara literaturazari, antropologian, ikerketa historikotan, eta adibidez ikusten da edo ikasketa postkolonialetan. Ez kolonia izandako hoiei gertatu zaien drama handia, gertatu zaizkien zarraski guzti egin batera da, ondare bat, kolektibidade baten izatea nolabaiteko, bizate horren erakusgarri den ondarea suntsitu egiten zituzten kolonizatzaileek, hau da, bertako idazki eta hoien berreskuratzea da, azken batean oroimen, memoria historikoaren eta memoriaren aldarria egiten duen taldearen alegina, ez? Orduan, ukazio bat egonda, orduan, zure nortasuna berreskuratzen duzu, munduaren aurrean esaten duzu, hemen nago, hau izan naiz, eraiki egiten duzu, nolabait, ez? Eta alde hortatik ere badu bigarren funtzio hori oso importantea da dudarik gabe. Arantzularen aurkako borroka hori nola ikusten duzu hemen, euskal gizartean? Nik oso mai gainean ikusten dudan gaia da. Ez nuke periodikoa zabaldu besterik egin beharko portadan ikusteko, bide bazterrean afusilatuta eta nola nahika ehortzitako gorpuak aurkitzen dituztenean nolako gizarte zera sortzen den, ez da sentimentuen azaleratze bateko bat, ez da harritzekoa, zuk senide bat faltatu izan badezu, eta baldin badakizu zure osoan faltatu zela gizon bat inon, edo emakume bat inon aurkitu etzena, bat-batean bide bazterrean ezur batzuk agertzen badira, eta eskud muturretatik lotuta dagoela ikusten bada. Hori dana, ez dakite, oso emotiboa da, eta horrek gizarte osoari eragiten dio, ez dira, astindu egiten gaitu, eta hori gertatzen ari da. Esan nahi dut, gure gizartean bizirik dagoen gertakari badala. Eta orduan alde horretatik ez daukagula inola ere hori bazter, ez dakit inor rekuperatzen edo behartuta ekarri beharrik gaietako bat da. Euskal Herrian bereziki dauzkagu memoria historikoari dagokionez, ez bakarrik aterazan Estatu Espainiaren aterazan lege hura, dauzkagu mapak, dauzkagu ospakizunak, dauzkagu eraikinak, monumentuak, sariak, ikerketak, memoria historiko eta memoria hitza arakatzen badezu azken, esango nukenik,
5-6 urtetako ez komunikabideetan bakarrik, baizik argitalpenetan, bueno, izugarri etengabe ateratzen dan gaia da, etengabe, eta ja, gizarteak, bueno, batzuk esaten dute, jo, aizko hitz egiten da, saturazio puntu, bueno, nik uste, handikan zer esan handia dagola, baina badago gaiaren erabilera bat, bistakoa dana, erabilera bat, gaia da oso, minbera da. Oso minbera da. Oso minbera da. Eta orduan badago erabilera bat, etengabekoa, eta orduan, karo, etengabe dago komunikabidetan, eta leku guztietan gai hau, ez? Ez bakarrik gertakizunen, honegatazizuna mingarria diralako, Lurdesek aipatzen zituen, hilotzen aurkikuntzak eta erabat erdiragarria diranak. Ez da hori bakarrik, da, etengabe memoriaren aitzakian hainbat eta hainbat ekimen jartzen dira martxan. Dela, onartzeko, rekonozitzeko, legez arautzeko, zigortzeko, ospatzeko, ikertzeko, todun da, gai bat, bakoitza behin interesetara ematen duena, ez? Erabilgarria dena, manipulagarria dena da, dudarik gabe. Dena dela, nik hori manipulazio alde batera eta bestera izan daiteke, alegia nahikua da kontu hortatik, mina hartzen dut esaten duen gizartearen parte bat egon daiteke, eta beste gizarte bat esan daiteke lasaitu bat, sendagai bat hartzen duela, egia horiek esplizitatzen direnean, eta bere egia ere aitortua ikusten duenean. Mina ere bai, baina aldi berean esaten du, ez? Naiztan mina eman, nik hau beharrezkoa dut. Beharrezkoa dut esatea sendatuko banaiz. Hori da kontua. Beharrezkoa dut esatea. Beharrezkoa da, lehenago Freud aipatu den, eta ez bada esplizitatzen barne egia hori, ez da kolektibizatzen, eta ez da hasten zuzen bidearen prozesua, eta ez da sendatzea ere etorriko. Eta bakoitzeari bere aitortu. Aitormenetik dator, nola baiteko, etorkizuneko, ez dakit ez, ibilbidea. Bai, dudarik gabe. Denbora bukatzen nahi zeu bukatu baino lehen, eta zuek agortu baino lehen, aipatu nahi nuke lehen bizi, mai gaina jarren nuke, gai bat, berriz ere literatura bueltatuta, lehen aipatzen genuena, momentu batean, hizkuntzaren arlo hori, ez? Hizkuntza ez da hizkuntza bakarri, dena baki guzuntzan atzean beste hainbat gauza daudela, otan aipatzen ari ginen, gizarte bakoitza, ez? Hizkuntza bakoitzaren atzean, nortasunare badago. Hizkuntza ezberdinetan, zuek aipatu duzuelen, mintegian hizkuntza ezberdinetako jendea izango dela, literatura eta gizarte ezberdinetako jendea, berdin islatzen alda hizkuntza bakoitzean, gerra zibila eta gai horretako memoria historikoa. Hori da, zuzen mintegi, nazioarteko mintegi honek, pixka bat eztabaidatu eta hausnartu nahiko lukeena. Bistakoa da, bakoitzak, jar daitekela Gernika aipatu degulen, gaia, Gernika oroimen leku bezala universala da, ez bakarrik guri baizik nazioartean maila guztietan, zinemagintzan, irudigintzan, ez dakit, literaturan maila guztietan eukiduen margo pinturan eta eukiduen reperkusiogatik, badaude gai batzuk oso universalak bihurtzen diranak, edo behintzat hausnarketa bide. Beste batzu dira askotzaz ere, bakoitzak tokian tokikoak, baina sentitzeko moduak, nik uste aztertu behar dirala, adierazteko moduak, obsesioak, memoria kudeatzeko moduak, literarioki, ze bidetatik, eta zer da, ze antzekotasun dauden hor, eta helburuak berdinak diran, hizkuntza bakoitzean. Odun badaude galdera batzuk, izugarri idatzi da, kalkulatzen da memoria historikoaren inguruko 50.000 liburu baino gehiago daudela literatura eta ikerketak eta sartzen baditugu gerra zibilaz bakarrikari naiz, kontuan, baina ez dana aztertu da ea literatura desberdinetan ze lotura dauden. Hau da, ez da egin ikuspuntu konparatzaile batetik, eta hori da mintegi honetan egin nahi dena. Hau da, aditu desberdinak ekarri, eta ikusi zer dugun hor, ze obsesio dauden komunean, ze idazketa modu, eta ze helburu batez ere. Zora gehiago... Berak esan duenaren hildotik Gernika aipatzen zuen, da Gernikaren munduratze hori, simbolo bilakatze hori, nolako argitasunez gertatu zen, bereziki Picassok gai hori
hartu zuenean eta mural handi hura egin zuenean, gertakarietatik hilabete eskasera. Hau da, lehendik preparatzen ari zen xafla batzuetako garapenetan oinarrituta nola osatu zuen muralura eta nola ura izan den Gernika mundura eraman duena maila simboliko hori iristeaino eta seguruena hori izango da Euskal Herrian gerrak eduki zuen memoria lekuaren farorik edo itxasargirik argitzuena, ez? Bai, horre Ludger Misek dauka oso artikulu polita Gernikaren garrantzi simbolikoaz eta oso ondo aztertzen du nola oroimen leku bazen bombardaketa baino lehen Euskaldunontzat izan duen balio simboliko duda ezinezkoagatik, baino ja bombardaketaren ondoren bihurtzen da nolabaiteko unibertsala, ez? Oroimen gune iaia unibertsala eta emblematikoena, guretzat behintzat biztan da. Bueno, plazerra izan da, zuekin egotea, denbora azkar juntzaigu, baina, agurtu baino lehen gogoratu nahi diet gure entzulei, itzordua daukatela, noski datorren uztailaren 13an izango dela, Donostiako Aiete Jauregian, aipatu dugun, eta ordunetan zehar askotan aipatu dugun Eusko Ikaskuntzak eta Etxepare Euskal Institutuak antolatutako nazioarteko mintegia, gerra zibila eta memoria historikoa Iberiar Penintsulako literaturan gaiaren inguruan. Beraz, hortan interesa daukazuen guztiok, gonbidatu nahi zaituztegu, bertara, bakizu sarrera merke dela, nahi aipatu dugu, 50 euro, beraz. Aitzakerik ez dagoengo. Esterik gabe, Mari Jose Olaziregi, eskerrik asko gurekin egotatik. Zuri eskerrik asko. Eta berdin noski Lurdes Otagiri, eskerrik asko gurekin egotatik. Zuri ere. Eta eskerrik asko baita ere, entzulei nola ez, gurekin egotatik, eskainitako arretagatik, eta gogoratu, datorren igandean ere, hementxe izango garela, Onda Baskaren sintonian, Eusko Ikaskuntzaren tarte honetan. Plazer baduzue, ordura arte, izan ongi aio.